Osakidetzak Tolosaldean 2015ean ezarri nahi duen OSI, osasun sistema integratua, sistemaren inguruan dagoen isiltasuna eta informazio gordetzea salatu nahi dugu. Ez dugu onartzen OSI Tolosaldea sistema. Horrek, Asunción klinika pribatua osasun publikoaren zerbitzuaren antolakuntza sarean txertatzea dakarrelako. Kudeaketa publikodun eskualde ospitale bat aldarrikatzen dugu, eta horrekin batera espezialitateko ambulatorio publikoa berreskuratu nahi dugu. Informazioa ezkutatzen digute, eta hori gabe herritarrok ezin dugu iritzia eman guri gehien komeni zaigun osasun ereduari buruz. Tolosaldeak oraingoz Gipuzkoako eskualde izaten jarraitzen du lurraldeko osasun antolamenduaren arabera, eta Donostia ospitalera joateko aukerarekin. Orain, prozesuak aurrera darrai eta OSI Tolosaldea ipini nahi digute 2015erako. Horrek, Gipuzkoa eskualdetik kanpo jartzea ekarriko luke, ospitalek publikoa ugalduz eta horrek dakartzan hutsune guztiekin. Kudeaketa publikodun eskualdeko ospitala eskatzen dugu eta erabat hornitutako espezialitate ambulatorioa. Dei egiten dizuegu datorren abenduaren 13an Tolosako trianguloan eguardiko 12an egingo den manifestazioan parte hartzera. Elkarrekin lortuko dugu. Osasun publikoa ez dago salgai, defendatu egiten da.